bere burua zarro dagoen herria gara, nortasun propioa duena, 7 lurraldez osatutako herria, iparraldetik hegoaldera eta ekialdetik mendebaldera. Ekainaren 7 izan nahi duguna erakusteragoaz, herri bat martzan, herri libre bat. Bia, gorria eta berdea, gure koloreak, gure ikurrak. Apirilaren 13an, Erandion inoiz ikusitako ikurrinarik handiena egingo dugu, mosaiko ikusgarri batean. Zatoz, 10 pertsona beharko ditugu erronka betetzeko. Igande honetan, eguerdiko ordu batetan, irailaren 23 plazan bilduko gara. Baietz, 100 baino gehiago elkartu. Euskal Herriak erabaki.